Bermeoko udalak herriko auzoetako baserria kokatzeko beste aurrera pausoa eman du, arene eta amainuko ausoetako baserriak badute dagoeneko, euren etxe bizitzak identifikatzen dituzten euskarri informatiboak. Ausoetako biztan lehen eskakizun historikoa izan da eta udalak eskakizun horri erantzuna ematea asko ikusi du ausoetako konexio eta irisgarritasuna hobetzeko egiten ari den ahaleginaren adibide modura. Horrela baro alkateak adirazi du banatzaile postari larrialdi zerbitzu eta bestelakoen lana errastea dela ekimen honen helburua. Baserrietako biztan lehen urtetako Eskakizun hori azetu nahi izan da eta ondorioz Bermeo landatarraren bizikalitatea hobetu. Hori zehazpio du aritzabaroa Bermeoko alkateak. Zein alestapena horrengo zerriko bi hauso hauetan burutu da. Apurka-apurka gainontzeko auzoetara zabaltzea da Bermeoko udalaren helburua.